Hona etorri gea Erraustegiren aurkako Aiztondoko plataformaren aurkezpena egitea. Eta azken hilabetetan abian jarri da berriz ere Gipuzkoan erraustegi bat eraikitzeko egitasmoa. Dakizuen bezala, proiektua Zubieta inguruan kokatzen da eta Aiztondo baiaratik oso hurbil dago. Mehatxu larritzat jotzen dugu eraikuntza hau oro har Gipuzkoar guztientzako eta zehazkiago Aiztondoko herritarrontzat. Besteak beste, Instituto de la Salud Carlos III erakundeak gai horri buruz egindako txostenak baieztatzen du erraustegiak eta antzeko azpiegiturek oso eragin larriak dituztela bertatik 20 kilometro bitarteko eremuan kokaturik dauden hiriguneetako gizakion osasunean. Zaborren erretzeak guretzako eta gure ingurumenerako kaltegarriak diren produktua sortzen ditu kopuru handitan. Eta gai horiek nabarmen handitzen dituzte gizakiongan minbizi mota batzuk edo diabetesa izateko aukerak. Are gehiago, erraustegitik 5 kilometroko ingurunean dauden herrietan. Egoera kezkagarria horren aurrean, Zubietako erraustegiaren aurkako plataforma bat eratzea erabaki dugu Aiztondo baiarako herritar talde batek. Plataforma ireki eta anitza da. Aduna, Alkiza, Asteasu, Larraul, Bilaguna eta Zizurkilgo herritarrez osatua. Errausketa proiektuaren bultzatzaileei hausnarketarako deia luzatuko dien giza taldea gara. Alternatiba, eztabaida eta negoziaziorako bideak ireki ditzatela eskatuko diegu. Kontuan izanik, proiektu honek ingurumenean eta osasunean dituen ondorioek guztiei eragingo digutela. Asteko otsailaren 28an Zubietako erraustegira martxa dago antolatuta. 8 irteera Zizurkilgo Jose Arregi plazatik, martxoaren 17an erraustegiak osasunarengan sortzen dituen ondorio kaltegarriei buruzko hitzaldi bat antolatu dugu. Xabier Michelena medikuaren eskutik. Bilagunako Gurea Zineman, arratsaldeko 7:00. Bestalde, jakitera eman nahi dugu, ere bai, Andoaingo iparraizea erraustegiaren aurkako plataformak antolatutako arduraren alde deituriko gizakatea burutuko dela larunbat hontan, otsailak 20, eguerdiko 12an Arrate plazan burutuko dena.